Euskal kulturaren eragiletzan masterra sortzeko asmoa piztu zitzaigun kezka batetik, ikusten genuelako euskararen bizi berritze horretan geundela inpas egoera batean bezala, hau da, egin direla apustu handiak irakaskuntzan bereziki euskaraz irakasteko eta abar, baina gero heldu arora iristean eta hola ikusten dugula euskarak gizartean duen presentzia ez dela handitu. Euskaldun bizi nahi baldin bada, euskaldunak egin nahi baldin badira, ez dela nahikoa euskara irakastea edo hizkuntza era instrumental batean transmititzea, baizik eta hori hizkuntza bat komunitate baten komunikazio tresna dela, eta komunitatea egiten duena ez dela berez hizkuntza, baizik eta komunitate hori bizitzeko diren hainbat elementu eta hori kultura dela, ez? Euskal kulturgintzak momentu honetan badauzka erronka eta desafio desberdinak, plano ezberdinetan kokatzen dienak, eta horietako bat eragiletzatik sortzen dena da, ez? Baina eragiletzatik eragiteko elkarlanean egin beharreko lana da, eta kasu honetan UEurekin eta Eusko Ikaskuntzarekin eraikitako marko horren barruan emango diogu bultzada aurkitzen ditugun erronka berri honei. Euskal kultura izanik, kasu honetan elkarlanaren objektua Mondragon Unibertsitatea eta UEuren artean, esango nuke zalantzarik gabe euskal kultura bete-betean datorrela UEuren izaera edo senarekin, UEu bere hasieratik eragintza eta euskalgintzan kokaturiko agente bezala, beraz guretzat oso eroso sentitzen gera master honetan elkarlanean eta oso pozgarria da ekarpena egiteko. Egiten zaigu badagoela kate begi bat ahul xamarra dagoela eta zuzen ere egiten den euskal kulturen sorkuntza hori nola edatu gizartean, sortzaileak sortu egiten dute, gero nork edatzen du gizartean sorkuntza hori, eta hain zuzen ere uste dugu hori eragile batzuk egin behar dutela eta orduan master honek ea balio duen eragile horiek formatzeko, eragile horiek prestatzeko eta euskal kulturaren edapenean eragin biderkatzailea edukitzeko, ezta? Iruditzen zaite master honek, master hau garrantzitsua dela, hain zuzen ere euskal kulturaren transmisioa duelako helburu, eta bere aplikazioa egin daitekelako bai hezkuntza arautuan eta baita ere ez arautuan ere, ezta? Udalerri inguruan ere kultur eragileenganaino heldu daiteken zerbait delako, ez? Honek guztionek guztiz bat egiten du Eusko Ikaskuntzaren lan hartatzekin eta horregatik babestuko du eta babesten du Eusko Ikaskuntzak master hau. Eta Eusko Ikaskuntzak zer eskaini diezaioken master honi, alde batetik lurraldetasun ikuspegia, hau da Euskal Herri osotik osorako lan egiteko aukera. Baita ere Eusko Ikaskuntza bera momentu honetan lantzen ari den askotariko proiektuen emaitzak masterrean bertan sartzeko aukera, edota ikasleek baita ere kontraste lanetan aritzeko aukera. Eta baita ere, master bukaerako lan hori ere egin daitekelako bai Eusko Ikaskuntzaren gainean, bai Eusko Ikaskuntzako proiektu baten baitan, edota baita ere bere babesa oso osorik jasoz.